beraz denborarik onena, eta Trintxerpek 9:47. Horiek epaileek hartutako denbora. Bueno, nazi gara hor pixka bat, baina argi dago Oriok 9:41 denborarik onena egin du, eta oraindikan zulo hori areagotu egin du. Normalean behintzat badirudi baserri Oriok abantaila hau mantendu ingo duela, ez? Naitz eta Kostape gogor datorren. Bai, ni, ez neoke ados egungo kortakin Kostapek azkeneko egingo dula. Azken estropadotan neizko egoskorrak ikusi die eta ez dute amur ematen, baina dudarik gabe Oriok bandera eramango dula, eta ez du patroiak esan beharrik, ez? Arraunlaia beak ikusten dituzte beste 3 taldekideak ehatzean, eta horrek ematen duen poza. Hori baino animo beagorik ez. Hor ez dago patroia beharrik, ez? Beak ikusten dute, eta sasoi betean, eta gainetik hori, ez? Lehengo igandeko altxor txiki hori ere gehitu inberda, eta nik uste dute orain dena bere alde daukatela, Orain bai hortzaikan, orain bai bandera hortzaikan, Jose Luis Korta. Bai, dikaino ja eman adoia. Hori jo ja sartu ala, hortzaikare pasatula. Udaletxeko eskailerak igotzea falta, ez? Bai, gainez tipo zio indarrak ikuadaka, eta izi horren kontra, eta gauz bat esan behar dara, aurrekotan da baino, aize bitxio dala gauz, baino aizien dagoela beriken ez da jogone, no? Eta Tirane bigarren postuan sartu da momentu hontan. Laugarren kaletik Trintxerpe, lehen kaletik Kostape, agian Tirane pixka bate Orioren kale aldera joaten bada, Trintxerpek ere igual bere bide hori erdikaldera ekarriko du, eta argi dagoena da Kostapek maniobra egingo duela erdikaldera joateko, badirudi aldeka hartatik, isla aldetik abantailaren bat izan daitekela. Valentin, aurrera. Bueno, hementxe Jose Julian Olazagasti gure ondoan. Jose Julian, Jose Luis Kortak esaten du, Orioko bidean dela bandera. Horrekin menbat zatoz? Bueno, sekula bukatu arte ez da esatei, baino ikusitako bentaja gaina ikusten nun Oskar Eskubaltxaz bostekoa erakutsiz, esan ez 5 minutu gelditzen zirela eta ez dut uste kale egingo dutenik. Zaila izango da puntetatik barrena galtzea, eta iruditzen zait aurten guria izango dela. Usteke barik ez bada hoize azken metroetan, itxura batean uste baino horrezago. Bueno, ez dakit uste baino horrezago, estropa irabazi beharra zen, ez? Eta nik esaten nuen segundo baneikoa genuela, estropa irabazi isko guria da, eta ikusiz gaina bestetan dako denborakin, beti begiziarka begiratu beharra zen, ez? Ondarbetien denborakin 35, 35 azpitik ibili isko guria dela, ez? Baina tanda irabazi behar zen, eta hortan nahi gata iruditzen zait aurtengo irabazi dela. Nik uste dute bandera hoize Oriora jungo dela, eta hori ospatzeko edo zerbait antolatuta daukazue edo? Bueno, noski, antolatu berra dago galdu irabazi, ez? Egun hau aprobetxatzea du pixkan bat, kluaren alde lan egiten duen jende guztia gonbiatzeko, eta geomutilak bere Andregai emazte seme-alaba denekin, ez? Osatzen geha 110 bat lagun, eta bueno, hori aurretik prestatu berra dago, hori ez dago improvisatzei. Lehengo urten alaxe egin genuen, eta neharrakin, baina gaur iruditzen zait pozakin izango dela. Bueno, Jose Julian, ikusi dezagun zer gertatzen da azken metroetan. Bueno, esan nahi nuke bukatu baino lehenago txikik ingoatu nahi nukela. Eta txikiri esken izango dela. Eskerrik asko, Jose Julian, negarrez joan zaigu. Erabat emozionatuta Jose Julian Olazagasti. Txiki Larrañagaren omenez lortu nahi dute garaipena Oriotarrek, bidean dute Orio oso indartsu dator, eta Jose Luis Kortak asmatu egin du gaur, pronostikoan asmatu goiti bera. Azkenean Kostapek ezin eutxi eta 4. dator. Trintxerpe 2. momentu hontan, Tiran 3. eta Kostape asko sufritzen orain, baserri. Eta Trintxerpek, Donibaneko barkatu Kostape erokiko 4 segundo ditu, eta ikusten da, 2. egingo dula, ez? Eta hori, leheno Kortak esatezuna, ez? Zure burua atzean ikusten duzu, ikusten da bandera juten dela, eta ja berdin zaizu ila, 2. egin edo 3. egin, ez? Eta hortik dator pixka bat Kostaperi gertatu zaion porrota hori, ez? Orain sailkapeneko postua mantentzea izango da San Juan darren helburua, Oriorentzat izango da txanda nagusia eta bandera. Historian zehar, hemen Donostian lortuko duten 30. bandera. Aspaldi komentatu zidan joan zen asteburuan Jose Julian Olazagastik, nahi zutela zenbaki horiek borobiltzea, eta hortan ari dira 30. bandera lortu nahi dute Oriotarrek. Bien bitartean orduzue albistea Itziarren leherketa bat izan da, eta gure albistegitako lankideek gaur egun albistegian izango dugu datu zehatzak emateko.
edozein kasutan txanda nagusia pilpilean dugu, sufritzen oso gaizki orain Kostape, asko atzeratu dira, eta postuak galdu egingo dituzte. Aurretik Orio, bandera oriotarrentzat izango da Jose Luis Korta. Bai, dudarik ez dago eta Tritxerpentzako bigarreko postua, bentajak handiak. Ikusi da Kostapean kanpuan buelta eta barrua zidanen, hori joita abantatzeko kiston estropa inbertsun eta zaila da. Horre normala baino gehiago egiten zaila esaten da, no? Eta ikusten da hori jo gaur betzako estropa zula. Bai, tripulazio goitia honen itxonekua, Kostapek inbertsion gerra, eta gaur hori jotzako bordatu inda estropa. Eta Trintxerpek lortuko du zilarra. Bandera, urrea, Oriorentzat, gaur bigarren postua eta sailkapeneko bigarren postua Trintxerperentzat izango da, eta hori oso txalogarria da baita ere. Eta Kostapen deun hartu jo hemen da Ondarro bila eta Astillero baino txarrozun 17-58 hartu jo eta 18 inindu Kostapek, eta gaur Kostape 6-7 izango da. Atzera joango da seguru asko. Oriotarrak errekorrik ez da, baina bandera bai, 19:40 orain, Orio azken txampan, disfrutatzen Jaun Andreo. 30. bandera hemen Donostian, 88. edizioa jokoan, Orio garaile, 19:43, oiuak baster guztietan, Orio garaipena, bigarren Trintxerpe dato, orantxe, 9 segundu gehiago Trintxerpek, hemen tiran 14, eta Kostape izango da 4. Kostape atzeraturik, orain dator Kostape. Kostapekoen denbora, 20, Hondarribiak 5 segundutan hobetu.